Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Lesakara hurbildu da. Bertan, Mikel Leizarekin elkartuko gara eta berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Mikel Irazusta eta Maialen Sortzalbere elkarrizketatuko ditu. Arratsaldeon. Mikel Leizarekin gaude, zer moduz, Mikel? Ongi, hemen pixko urduri, baina hemen saioko pres. Ederki. Konta iguzu, non gaude? Hauentxe bertan aurkitzen gara hemen Lesakan, Txakainen, San Fernando Itxurri ondun, eta hoxe, herritikan pixko baztertuk, eguzkitik eskapo, itzala bilatzen, eta hoxe. Ederki, eta konta iguzu, Lesakak zenbateko populazioa badu? Hauentxe bertan Lesaka batzu 2700 biztanle. Eta gaztei dagokionez zenbat gazte erango zenuke badirela Lesakan? Nik errango nuke gutxi gora bera, zanen garela 200-230 gazte ingurun dola. Eta kaleek badute bizitza herrian? Bai errango nuke udan zehar bizi handia izaten dula, azken denak hemen herrien egoten garelako. Eta ero aparte izaten duen turismungatik ere jendia hurbiltzen da, eta nik uste udan zehar eta bizi handia izaten dula. Gero egia da kurtsuan zehar gaztik normalin kanpora joaten direla ikastera edo lan egitera edo gauz egitera, orduan horre negu hurbiltzerakun eta egunak ozterakun ere bai kostatzen zaigu pixko bat kanpora atetzea, baina orokorrin nik errango nuke aste burutan eta gainekotan ere bizia izaten dula. Eta ikasketei dagokionez, herriko aurrek eta gazteek non ikasten duzue? Hemen Lesakan izaten dugu bi aukera, bata ikastolan, Tantirumairu ikastolan ikasteko, eta bertzetikan Irain eskola publikun. Eta hoxe gero bakoitzak erabakitzen du, bere seme-alabak non ikasi behar du. Eta euskaraz ikasteko aukerarik badago? Bai, hori da, zorionez hau ere euskalduna da eta euskaraz ikasteko aukera izaten dugu. Eta lanari dagokionez, hemen gaztek lana bilatzeko herrian baduzu aukerarik, kanpora joan behar duzue? Bai, hemen dentikan bada ez, errateko modun. Zorionez zonalde hau, Bidaso erreka adibidez, nahiko industrializatua dagoela erraten alda, eta horregatik gaztik, batez ere mutikuk ere, industriangatik eta badugu aukera handiak lana hemen inguruna aurkitzeko. Gero bai gertatzen da, jende honitzeri tokatzen zaiola kanpora joan behar izatea, ez dulako zaukerarik ikasi duenan ingurune lan egiteko, eta hori, orokorrin erraten alda lan atletikan ongi gabiltzara. Gero ere bai aipatu horra da mugangatik, inpostatutako muga hori esker ere, azkenin mugan batxugula benta batzuk, bai hemen Ibardinen, Dantxarinean, gero Balkarlosen ere badire, luzaiten markatu, eta horrek ere azkenin nahizte igual kondizio lan baldintzaldetikan ez izan lanik duinenak jende honitzeri jatez ematen diola. Eta adibidez, herrian konkretuki ze lan motak eskaintzen dire? Konkretuki, ostalaritza desente bada, gero baditu fabrikak ere bai, industriak, eta gero ere bai mendiko lana, zuhaitzen mozten, eta dentikan zaten da. Baita egila igual ere azken boladan industria ez dagoela bere momentu hobenin, beti aditzen txugula zurumurruk jarraitu behar duen edo ez. Azken enpresa handia dire, kanpotikan etortzen dira aginduk eta kanpoko direktibo batentzat badakit hemengo Lesakako fabrika hau ez dela deuse importantea eta dozein errazoi txikingatik ere izteko aukera izaten aldula ez. Urte hau nitzezen bene irauten du fabrikak eta zorionez aurrera jarraitzen du. Eta gazte mugimenduari dagokionez, erango zenuke herrian gazteak elkartzen zaretela? Bai, batez ere pandemia eta gero elkartu ginen herriko gazte batzuk eta hor gaztetxea jarri zen orain dela 5 urte martxan gaztetxin proiektua eta gero gontzen 2 urtez geldirikan
eta pandemian ondoren pues, ikusta ez genula deus egiteko eta erran genuen gaztin batzun hartin hasteko pixka mugitzen. Eta hasi ginen auzolanien eta proieke antzineratetzen, horrenikan lan pixko falta zaigu. Ez du nahi bezain agudo martxen jartzen, bueno, ja hasi gara pixkot mugitzen aspektu horretan eta lanik. Eta gero bai, herri mailan eta bueno, zonaldin bai aipatuko nuke ernaiek gazti mugitzeko boteria badula eta bueno, ekimen ezberdinak egiteko gaitasuna badula eta gazti parte hartzen dutela. Eta baita ere bai gaineratu nahiko nuke ere bai, bueno, azken boladan mendialdean hartuko nuke Baztan, Malerreka eta Bortziriak bezala, sartu duela GKS ere bai, eta horrek eragin du pixkot gaztin hartin ere bai, pixkot politikan interesa zate hori, eta bai sortu du adibidez gaztin hartin eztabaida bat, bakotxak ikusteko zeba defeintzen duna adibidez defeintzen duna, eta horrek nire ustez hori izan da nire ustez positiboa azkenin eramidugulako jendia eta eramidugulako gazte guziri pixkote reflexionatzera eta hausen hartzera nola nahi dugun bizi, ze modutan, zer aldatu nahi dugun, zer ez, eta nire ustez bai iruditzen zait, igual Euskal Herri mailan ikusita, hor ez nahi sartuko, bai iruditzen zait lagun hartin eta hurbileko planun hortan bai ari dela izaten eragin positibo bat gaztik kontzientzatzeko politikan eta pixkot bere buruan eta etorkizunin interesatzen hasteko. Bai, galdetu behar nizun, mugimendu berezirik zegoen, gazte mugimendu berezirik zegoen Lesakan, erango zenuke bai ernai, bai GKS daudela eta badago bertze mugimendurik herrian? Bueno, nik aipatuko nuke mugimendurik gaztetxeko gazte esan bala da, hor denetik handagola, eta gero ere bai ez da mugimendu bat bezala hartzen, kluba da azkenin beti gazte kirol elkartea, eta horre bai da gila Lesakan lortu dula bere lekua, batxula 1100 bazkide, eta horre azkenin bai gazti mugitzen txula, bai kirol arlun, bai hartin eta ere bai, eta hori ere bai izaten aldela pixkote gaztin hartin eragiten aldun elkarte bat edo. Horren arira, pixka bat, galdetu behar nizun kirol eta kulturaren inguruan, eta galdetu behar nizun eskolaz kanpoko ekitaldiak badaude. Bai, egia erranta udaletxik aspektu horretan lan handia egiten dut, eta beti saiatzen astebururo ekitaldi ezberdinak antolatzen, bai artea, antzerkia, ez dakit, gero... Kirolak abe? Bai, kirolak ere bai, dantzak, eta hortan nik uste astebururo izaten, hilabetero izaten txugula aukera ezberdinak disfrutatzeko eta esaldi izateko. Eta orduan, adibidez, udaletxak antolatzen ditu alde batetik kirol eta kulturari dagokion ekitaldiak, eta gero ere bai, beti gazterkartek ere bai antolatzen dituela ekitaldi ezberdinak baita. Bai, ez maila berin, bai, urtintziar beti gaztek antolatzen txu bere egun batzuk, herritarrentzat garrantzitsu direnak, eta parte hartzen txuguna. Beraz, herrian ze kirol mota egiten aldituzue? Hemen Lesakan nagusiki, futbola, futbolari da hegemonia guzia irauzten, eta pilota ere hor dago, arkupel kartik ere lagunduta, pilota entrenamientuk ere izaten dire. Eta gero ere bai, sokatira egiteko aukera izaten da, eta gero dantza taldik ere badire, eta aspektu horretan bada bariada dira. Eta ere bai, kulturari dagokionez gehiago zehazteko, badago antzerkia egiterik, musika eskolarik, edo zer eskaintza baduzu? Bai, musika eskola bada, eta Lesaka ere betitik izan da garrantzitsua, beti Bortziritan izan du fama hori, herria hitz musikaria izan dela, eta bai baduzu musika eskola, txistu taldea ere bai, akordolarik ere batzuzu, erraldoin konpartxak ere
bada, erralduen konpartsa, eta bueno, horren ari ere bai izan zen aukera garai batin ere gaitea ikasteko, eta bueno, gero ere bai badu musika banda, eta bueno, nik uste aspektu horretan aukera badugula nahi baina bai. Bueno, eta konta iguzu, aisialdiari dagokionez, Herrigoko gazteek orokorrean nola erango zenuke ematen duzuela denbora librea? Bueno, orokorrean gure egun adibidez nire ingurun ezatenena da bai udan zehar eta baita kursuan zehar errateko modun. Eguerdi arratsaldea aldin agertu kafe bat hartzera, herriko ostatu batera. Eta bueno, hor eguneko betiko solasoiek egin, eta gero ja iluna arraldera bakotxa saiatzen da bere afizioetara joaten, batzuk kirola, bertzi musika, eta bertzi okurritzen zaien edo zer gauza egitera. Gero udantziar bai izaten dugu ohitura handia Hendaiara hondartzera joateko, eta hondarbira ere bai deixente hurbiltzen gara, helau bat jatera, eta ero negu partin ere, ostatutik ostaten zaigu gehiago bat etzi, eta egoten gara normalin hor murgilduk. Eta errango zenuke aisialdia modu librean edo modu antolatu batean egiten duzuela? Normalin errango nuke aisialdia ezaten dela eguneko 80 improvisatua, eta gero bai asteburuko saiatzen gara planak egiten, baina normalin egunerokotasunin okurritzen baldin bazaigu frontonisen aritzea edo, okurritzen zaigu azkenko momentun, edo bizikletan ibiltzera joatea, dena ezaten da azkenko momentun improvisatua, animatzen dena ongi etorri eta bertzela ere bai. Eta lesaka ze aukera erango zenuke ematen dituela aisialdirako? Adibidez fronteniseran duzu frontoia badago, estatua, zer? Bai, gero ere badu gaztetxea, horre talde batzuk ibiltzen direla ensaiatzen, kulturetxea ere bai, udaletxik ere ematen du aukerak edozein talde kulturari ensaioak garatzeko. Gero ere bai badu kanpo futbola, pistina, gimnasioa, eta gero ere bai inguru honetan bizituta batzugu mendiak bertan, eta niri gehien menpin gustatzen zaitena da izaten da menditzera goitzia eta horra sei ibiltzia. Gazteak bestaetara ateratzen direnean, ze ohiturak erango zenuke dituztela? Nik uste gure ohitura hemen zonalde guztien bezala dela ostatutara atetzia eta hor trago gutxi batzuk hartzia eta jendikin harremantzia eta besta ondo botatzia, ez. Eta harremantzerako orduan, nola erango zenuke sortzen direla hemen lesakan herrian gazten arteko harremanak? Adibidez, pandemian zintikan, eta oain ere bai, herrien harremantzeko modua da kuadrilla bidez. Orduan, adibidez, pandemian zintikan, herrien zen normal, egiten altzen bakarra zen zure kuadrillak ukin ateri, edo ja hasten bazinen bakarrikan atetzen edo zure kuadrillakoa etzen persona batekin edo bertze kuadrillako batzukin erlazionatzen, ja jendik edo izaten zen sensazioa zen jendik behitzen zizula raro, ez? Zei da hau bere ere mutikan kanpo, ez? Eta egia da pandemia eta gero lehendabiziko 40 aldi potente hori eta gero herrien hasi ginela adin ezberdintako gaztikola harremantzen, elkartzen, planak egiten, eta horren harira herrien erraten alda pixkote abaniko edo espektro hori pixkote zabaldu dela, eta hasi garela bai adin diferentetako, bai gazteguk eta baita zaharruk gure hartin gauzak egiten, elkarrekin beste egitera joaten leku ezberdinetara, eta plan ezberdinak egiten ere bai bizikletan ibiltzera edo mendira edo atetzen alden edo zein planan egitera. Eta geografikoki zer emuko gazten artean harremantzen zarete normalean lesakarro? Nik errango nuke ez dakit artikutzan ondorioz den edo, harreman handia dugula artikutzakin muga egiten duten herriakin. Adibidez, Oiartzunekin, nino 5 urte zargutik hasi eta 7-8 urte gaztera arte, bada kriston harremana Oiartzurrekin eta mantentzen dugu igual mugakidik delako ere bai harreman ona.
Gero goiztutarrakin ere bai, badu izaten dugu kriston harremana, hori bai izan da historikoa, nik errango nuke, zartatik hasita. Pues bai, betitikan izan dugu harreman hori, ez da ohitura dutelako arantzarrokera joateko eta horre elkartzen garelako edo. Bai, kriston harreman izaten dugu, eta bueno, gero arantzarrakin eta igantziarrakin ere harreman hona izaten dugu. Gero hor bai izaten da beratarrakin beti erran izan hori da pike hori izaten dugula ez. Bueno, nik uste azken urteetan pike hori bihurtuela pike sanoa eta egitzongi moldatzen garela beratarrakin ere bai. Beti izaten dugu gure ezberdintasunak, normala den bezala azken bortziritako bi herririk handina gara, bueno, beti ongi moldatzen gara. Bai. Badago herri nagusi bat bortziritan errango zenuke edo? Nik errango nuke eta Lexakar bezala, pues, eta unitzeko gainingo diate ekisa, baina Lexaka dela ez gainera hola dago nik usterran, bortziriko hiriburua edo Lexaka dela. Eta, bueno, nik uste azken hori dela sekundario eta herri bakotxe badula beria, badula onbuia dun gauza bat eta txargoa dun gauza bat, eta, bueno, eta hoxe. Eta nik uste denak beria badutela bere lekua. Eta, bueno, gaia pixkat aldatzen, inguru giroari dagokionez, errango zenuke gaztek baduzuela ardura honen inguruan? Nik errango nuke gaztik ez dugula politikoki eta ez da adierazpenik egiten ingurumenaren alde, hori aipatuko nuke, bai da egia ikusita zer emutan biziaren eta zer emana dugun mendiakin eta inkostienteki inguru giroarekiko atxikimendua duzu gara, ez? Atxikimendua dugula eta hori zaintzen saiatzen garela, ez? Eta hori azken maitatzen dugula honitz eta alik eta mini gutxina egiten saiatzen garela, ez? Eta badago Lexakan ingurua zaintzaren alde mugimendurik? Nik errango nuke ezetz, igual gero agertuko zait norretxarraten bai bada, baten bat, hau, bueno, nik printzipioz ni dakidala ez. Eta bai honen ingurun bai nahiko nuke aipatu, gaur egun ekologismo ideologiko horretan gaur egun saltzen den ideologia hori ez zaitela sobera gustatzen, duten zaitelako jokatzen dulako kapitalismo partxe bat bezala. Azken finean ikusten delako kapitalismoa sistema bela mantentu ezina dela, bai produkzio masibungatik eta bai konsumismo masiboa egiten dugulako. Eta bai egiten zait kapitalismo jokatzen dula ekologismo horren izenin, pixko bat bere izena garbitzen saiatzeko, guri bihartzeko ere bai bere gabezik moldatzen saiatzeko. Eta gero ere bai horren atzin dago negozio guztia ez. Hemen oain enpresa guztia jarri dute martxan bai produkto eko, kotxe ekologikoa, ez dakit, kilometro zeroko esnia eta, edo zer adibide datetzen aldira, hortikan. Horri ikusten ere bai, ibiltzen dutela denak beraien burua zuritzeko, gure kontzientzia lasaigo egoteko, azkenean ere ustez fondun prozesua edo lan egiteko modua dela berdina, dela txikizia handiak sortzia, eta hor ikusten da, azkenean ekologismoa dela etxe usteldu bateko fatxada polit bat, ez? Erren dute azkenean saiatzen delako pixkote dena berdetzen, dena zuritzen, pixkote gurien gaintzeko. Eta errangozten nuke gazteak solasten duzuela aldaketa klimatikoaren inguruan? Aldaketa klimatiko bezala nik errango nuke ezetz. Azkenean horren ingurun bakotxak pentsatzen du ikusten du agitz urrutikoa eta ez du bertan beria bezala bizitzen ez. Bai azken boladan ikusten da eta gaztin hartin hauniz solasten da euri gutxi egiten ari dela hemen zonaldin eta ez dago ikusi bertzerik inbar bidasoa ibaian nola dagon. Ikusten da gure marea gitzuti badugula eta azken egunotan ere ikusi da ura hainen estanko gelditzen ari denez mo ari dela atetzen leku ezberdintan eta hori seinale da azken ura ez dela mugitzen. Eta gero ere bai, lanangatik eta izan nuen sortiare Baztaneko Harri Zauzoko Pizti Faktoriako langile batekin solasteko eta aipatu zian
ikusita ura ze hutsa zegoen, aipatu nion, nola moldatzen ziren hor piscifaktorian, azkenin hartzen zutelako bertako ura, eta errantzian beraien arraiak sufritzen egon zirela, azkenin uran temperatura goitzen ari delako. Eta, klaro, hori piscifaktoria batin, gero erreka batin ere, seguro arraiak azkenin sufrituko dutela. Eta horre ere bai gehitu horra zailo, Bidasoa ibaiako ura emaria ere bai, murriztuta ere bai, fabrikak eta lanin jarraituta, segitzen dutela urri erabil hori nahiz eta tratatu egon Bidasoara botatzen, eta nahiz eta garbila egon berez, zikina izaten segitzen dula, eta orduan proportzion ur kutsatu hori gehiago onditzen dela, ez? Eta horrek azkenin eragiten du Bidasoa inoiz mino kutsatu egotia eta inoiz mino ahulagoaz. Eta gero ere bai aipatu horra da, hemen ingurun mendien belarra gutxi atatzen ari dela. Lehenago belarditan, adibidez, 2-3 aldiz atetzen zuten belarra urtin udako, eta aurten aditu dutenez benpin, badire baserri batzuk behin bakarrikan moztu behar izan dutela belarra, eta hori lurra egitzi dorra dagoela. Eta nik uste hori kezkatzekoa dela. Ez dakit norren errua den, ez dakit munduk hola nahi duen funtzionatu, edo nio bai ikusten da zerbait badela, eta torreri aurre egiteko soluzio bilatu harko txugula. Beraz, mentzionatu dituzun kezkak edo arazoako beharranda, errango zenuke direla gazteen kezka nagusiak inguru giroari dagokionez? Bai, nik uste baietz. Alare, bai errango nuke gaztik ere bat juztela bertze kezka batzuk momentu honetan. Batetik nik errango nuke nire adin ingurun benpin etxe bizitza lortzeko arazuk bat jugula, emantzipatzeko arazuk. Bai, itxik garesti daudelako. Azkenin globalizazioari esker turistak etortzen dire Hondarbira, Zarautzera, Donostira, eta horrek eragiten du alokairun igoera goitzia, baita etxe bizitzan prezuk ere igotzia. Eta hemen ikus bertzerik ez dago, inmobiliariak nola jartzen juzten lesagako itxik salgai. Jartzen dute a 20 minutos de Hendaia, de la playa, eta a media hora de San Sebastián. Eta ja horrekin jartzen dizute, gainera jartzen dizute entorno rural muy tranquilo, eta ja horrekin jartzen dizute leku privilegiatua dela bezala, eta horrekin erantzun duna da prezuk goitzera, eta bertakuk arazuk izatea itxik aurkitzeko ez. Gero bertzetik ere bai, lan aspektun ere ikusten da ni benpin bizitu izan dute 3 krisis, errateko modun, 3 krisi. 2008koa, bertzia Covidak sortu duna, eta baina azkenkoa krisia deitzen aldin bada, nire ustez da kriston teatroa, Ukrainiako gatazkangatik sortzen ari diren inflaziuk eta prezio igoerak ere bai, hor ikusten da ekonomia zela ez dela mantentzen, ez duzula egonkortasunik, eta horrek etorkizuna behira sortzizkizu zalantzak, ez dakizu hemendik 3 urtetara non egon martzaren, lanin egon martzaren, ez zaren egon bar, edo non bizitxo hartzaren, ez? Eta horrek eramitzen dizu gauza honitzetan satzera egitea. Bai. Eta errango zenuk hemen Lesakan gazteek badituzuela aldarrikapenak pendiente? Ni alkatirita ja behin egoten erran nahi dugu, eta nik uste orokorra dela, batez ere etxe bizitzan gaia, bai. Nik uste, bai, ni personalaki pixkote herria nago, urtik erantzen jute itxi begirata, eta ikusten da ez bali baduzu pareja estable bat edo lagun bat alokairu bidez joteko edo pareja estable bat etxe bat erostera animatzeko, ez duzula irten biderik, eta hala ere bai eskaintzen dena dela nahiko kalidade txarrekoa. Beraz, zuen aldarrikapenak nora bideratzen dituzu? Adibidez, erranduzun bezala herriko alkateari edo nora bideratzen dituzu? Bai, momentuz bai, hurbilen dugunari bideratzen dugu. Eta, bai saiatzen gara gazte antolakundiri eta mugimenduz berdinari ere transmititzen zeharazu dugun. Nik gero ez dakite aditzen diguten du ez, gu benpin sortan saiatzen gara. Itxin ere bertakuri ere saiatzen gara, esplikatzen herrikuri ere bai. Ematen du, hemen herriko jende honitzeko badu bere itxia, lortu bere itxia, eta ematen du berak nola lortu duen, bertzik ere lortu barra dugula.
nik uste pixkoa bai jarri beharko zitzeola herriko jendire bai arazo horren islada igual transmititu beharko zitzeola ere bai pixkot herritarrak ere kontun hartzeko, ez. Azkenin herrien badire etxe haunitz hutsak, haunitz hartu dire, baina bueno, hor daude hutsak eta ez dio horrek probetxorik atetzen eta bueno, nik uste horreri buelta bat eman beharko zitzeola. Eta, bueno, pixkat, bukaerara hurbiltzen ari gara, elkarrizketaren bukaerara. Eta, bueno, galetuan nintzen pixkat, lesakaren inguruan, ze txoko edo toki den polliten horrela ikusi beharrekoa dena. Nik errango nuke eta, bueno, Instagramen eta, bueno, segitzen joten lagunek eta pentsatuko dute berdina, pues azkenin niri gehien gustatzen zuten lekua Agina kaskua da, Agina mendila, errateko modun. Eta behin milioi botan goitzen ez zarata, eta ez nahiz aspertzen hor arrazik, paisaji arrazik atetzez. Eta gilaranta da lekua ez dakit niretzeko magikoa da errango nuke, baina bueno, horri beti, bueno, horri ingurun baduzu aukera ikusteko mairu baratzak. Eta horiek azkenin dire oen dela milaka urte hildako personangatik jarritako harriak, eta ez dakit nire bai entzai leku bat egitz berexia. Transmititzen duena kriston lasaitasuna eta bueno, gomendatuko nioke jendiri ara eta goitzea bai. Gainera, accesiblea aldetikan erresa da, kotxez goitzen antzera, eta 300 metro goinez egin eta aiatzen zera kasko, bueno, eskura dago. Eta herriko urtean zeharreko gertaera egun seinalatuak zintzuk dira? Ni errango nuke ondina edo benpin ezagunena Lesakako Sanferminak direla, eta bueno, xaloa adibidez Iruñaldin ikusten denez, pues, bai nahiko neke gonbitu Iruñeko jendiri, herriberakuri eta bueno, Sakana eta Zangotzen gurukuri, pues, urtin behin baldin bada ere bai, pues, etortzeko asteburu baldin bada ere bai Lesakara probatzeko eta bizin behin baldin bada ere probatzeko, nik uste ongi pasatuko dutela duzuela eta bueno, seguro, pues hori, badakite hor Iruña dagoela, itzala egiten, jo, bueno, benpina gomendatzen diat hori Lesakara etortzeko Sanferminetan, eta erranezkero programa edo saio honengatik heldu direla, pues bueno, nik gonbituko dizuet dudikan gabe trago batera, hori, arazorik gabe. Eta bueno, gero ere bai errango nuke Lesakako, bueno, inauterik ere bai badutela beraien indarra, Zakozarran ingurun batez ere, hori gandikin ospatzen da. Pena duna da bertzin inauteri haunitzekin batera koinziditzen dula eta orduan, bueno, zaila izaten dela agertzea, baina bueno, Zakozarrak ikustia eta aizpolita izaten da. Zer datetan dire inauteriak? Hori aldatzen da, ez dakit jargin arabera edo santun arabera, baina ez dakit nola da, bai. Normalin izaten da otxaila ingurun. Gero aldatzen alda otxailetik martxoara eta bueno, hori ez dakit ongi nik ez dut sobera sinesten eta orduan ez dakit nola kontrolatzen den. Erki. Eta gero ere bai, aipatu nahiko nuke ere Olentzero eguna, abenduko 24 hemen ospatzen da goizin zehar Olentzero lehiaketa bat, eta hemenko harria kotxea atetzen da, egiten dire igual herrien zehar, herrien 15 bat Olentzero. Eta orduan harria kotxea gero lehiatzen da hor udaletxin kantatzen, eta bueno, izaten da goiz politere bai, Olentzeruk ikusteko eta bueno, giro polita arrautzeko, bai. Bueno, eta erango zenuke, herria hobek ezagutzeko edo maitatzeko zer jakin beharko litzateke? Ni gomendatuko nuen jendiri asteburu pasa bat egitera etortzeko, mendi txango bat buelta bat emateko, eta gero herri gukin erlazionatzeko aukera zaten badute, eta gero nik uste herri honetan polita dena dela herriko jendia izautzea, herri guztietan bezala, eta hori, eta horretan animatzen jota. Eta bertzerritik etorriko bazen gazteren bat, ze eguneko plana egingo zenioke? Niretzako simple, baina polita, mendien bueltat eman, gero bazkalduko nun gustura berekin sagardotegin, trago batzukin, kubata batzukin, eta serritikan poteo txiki bat eman, eta hortik antzinera, ja ikusko zen. Eta asteburuko plana balitz, berdin edo aldatuko zenuke? Bueno, bai, berdintxu zan nintzen, bai. Zan nintzen menditikan barnean bueltat ematea, eta gero ere igual ondarbi edo ondainatikan edo iparraldetikan ere bai hauniz guztan nintzetela bertze bueltat ematea, eta hori, eta bixe, bai. Eta, bueno, pixka bat bukatzeko ja, zutaz galetuko dizut. Ja, konkretoago, galera pertsonal gutxi batzuk. Adibidez, konta eguzu bidaiatzea gustoko duzu?
Bai, egia erranta, bai, honi gustatzen zait, eta kuadrin badugu ohitura lagun batzuk elkartzeko, eta saiatzen gara urtero bidei bat egiten, eta, bueno, normalin saiatzen gara landalekuta izautzeko, landana ere mutan eta ibiltzen, hiriak ez zaizkigu sobera gustatzen, eta, bueno, normalin antolatzen dugu bidei ezberdinak, pues hori, gelditzen gara bakarrikan abion hartzeko eta kotxea lokatzeko, tero gaineko guzia egiten dugu jabeinan gaudela improvisatu. Eta orduan saiatzen gara pixkot, jendiri galdetzen eta gomendioen arabera leku egiten mugitzen. Eta zer herrialde ezagutu dituzu edo zein herrialde ezagutu nahiko zenituzke? Momentuz ezagutu ditugu modu horretan, Eskozia, Suiza, Alemania, Holanda, eta ez da bertzerik eskauten zaiten, bai, nik uste horiek izautu dugula, bai, momentuz. Eta gero izautu nahiko nituzke, Grezia, Kroazia, bai, Belgika ere bai, nahiko genuke, eta bueno. Normalin Europatik ez gara atetzen hurbiltasunengatik eta bidaia motzak egiten txugulako zazpiguneku, eta bai, momentuz hola. Eta egun bateko ateraldi batean zer nahiago duzu mendia edo hondartza? Ni beti erran izan du, nahi goituztela hankak lurrin izan. Ez dakit, benpin mendien ikusten zu ze malo heldu zeizun, ze harri heldu zeizun, itxasun, ez dakit, beti errespetu ematen dira, eta ez dakit hor betin ze baden, zenbateko distantzia baden lurrera, eta ze agertzen zeizun, orduan beti nahi dut mendia bai. Eta hiria edo herria nahiago duzu? Ni herria bai, herri zalia naiz, eta nik uste herria babestu barra txugula, eta babestu barra direla, eta bultzatu barra direla. Azkenien herrietako bizi modua nire ustez onuragarria delako bai gaztezarenekan eta bai helduzarenekan ere bai. Gaztezarenekan azkenin ematizkizulako hegalak egunero abentura txiki bat izateko, bai errekan presa bat egiten, gero bainatzen ibiltzeko, edo txabolak egiten, edo mendien ibiltzen, edo bai ematen dizu askatasun eta lasaitasun hori. Eta ero zartzerakun ere bai, guraso izaterakun ere bai, aurrak zaintzeko eta ere bai lasaitasun gehiago baduzula hiri baten bino. Eta horregatik zait herriak aspektu hortan gehiago balio dula hiri baten bino. Beraz, errango zenuke bizitokiak eman dezakela bizipoza? Bueno, bizipoza nire uste erratan alda gauz relatiboa dela eta bai, eta lesaka, nik erranta lesakan bizin nahiko nuke, bai da ere bai herri txiki bezala ere bai batxula bere gauz txarrak, eta beti badiela hemen marileio hau nitzerraten den hemen ingurun, eta horiek egiten dizutela pixkotere bai, herritikan pixkote distantzia, oksigeno hori bilatzia, ez? Bai, erranta erraten alda, herri batin eta lesakan ongi bizitzen aldela. Honekin ja amaitzen dugu. Mil esker handiz kontatu diguzun guztiagatik. Zuri. Lesakaren inguruan ikuspuntu hau emateagatik, ez? Eta jenderi guzteko lesaka gehiago ezagutzen bertako gazte baten eskutik. Eta, ongi segi eta mil esker handiz. Eskerrik asko zueri eta ikusko gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Zuek Barrexerka taldeko kideak zarete, ez da, beraz, konta iguzue pixka bat zer den talde hau? Ni, Barrexerka taldea da 11 lagunek osatzen dugun humorezko talde bat, sortu zena duela 4 urte, 2018an, eta sortu zen pixka bat betetzeko ikusten genuen utxunean zerki munduan, ikusten genuen ez zegoela oso eskaintza merkerik esango dugu gure adineko jendearentzat eta hala izatea humorezko eta euskerazko edukia zuen zerbait. Orduan erabaki genuen antzerki munduan, bai, Donostian antzerki munduan ibiltzen ginen gazte batzuk juntatu ginen eta Barrexerka sortu genuen. Dela pixkat emanaldi bat, uztartzen ditunak humorezko esketxak, bakarrizketak eta antzerkiak, dena emanaldi berdinean ordu bete irauten duna. Bai. Beraz, esan duzun bezala, nolabait eskaintza falta hori nabaritu zenuten? Bai, azkenean antzerkiak nahiko garestea dira, antzezlekai diruan nonbait egira zerute, eta
eta orduan horren ondorio diran prezioak. Guk nola gure denbora librean egiten dugu antzerki hau, azkenan baimendu dezakegu prezioak pixka jaistea, eta orduan jende gazte prekarioaren gana gehiago iristea. Hori da. Eta zer eskaintzen duzue zuek, zer nolako ikuskizunak prestatzen dituzue? Prestatzen ditugu hori esan bezala humorezko ikuskizunak, denak hasten dira bakarrizketa batekin, humorezko bakarrizketa batekin, gero sketch batzuk proiektatzen ditugu, gu geu sortu eta grabatutakoak, gero antzerkiak, gero sketch gehiago, antzerkiak, sketch gehiago antzerkiak, horrela orduteko emanaldia osatu arte. Eta pixkat eskaintzen dena da, alde batetik daude sketch oso absurdoak, humore oso absurdoa dutenak, eta gero bestalde daude ere sketch eta antzerkietan ere hori islatzen da, pixkat gazteoi gertatzen zaizkigun eguneroko tontakerietatik ateratako sketchak eta bar. Bai. Eta zer saiatzen zarete nolabait lortzen horrelako ikuskizunak egiten dituzuenean? Batez ere nik uste lortu nahi dena da ikuslearekin konektatzea. Lehenengo minututik, igual herri biltzen gara nahi bakarrizketa gazten gara, herri bakoitzeko berezitasunak edo kontatzen. Eta sketchak ere, egunero gertatzen zaizkigun tontakeriekin. Orduan, jende guztia identifikatzen da lehenengo minututik, identifikatzen hasten da, eta horrein nik uste gertutasun bat eragiten dula, eta horren bila. Bai. Eta gero ere oso polita da antzokian bertan sortzen den giroa. Eta nik uste ere emanaldi bakoitzarekin, Donostin ohituta gaude, badakigu ja betiko, publiko aldetik esan dezakegu leialtasuna, leialaren publikoa hurbiltzen dela eta orduan badakigu sortuko dela giro hori. Baina Donostitik ateratzen geanean, ez dakigu oso ondo zeharrera aukiko duen, eta orduan gure helburua da ere saiatzea sortzen, Donostiko antzokitan sortzen den giro antzekoa kanpoko antzokitan ere. Eta beraz orduan esango zenukete lortzen duzuela zuen helburua? Bai, gehienetan bai, igual batean ez da asmatu erabat, baina nik esango nuke uneko handi batean bai. Bai. Eta zertan ari zarete une honetan? Martxoan estrenatu genuen gure azken emanaldia, hor sketcha dago deitzen den emanaldia, eta orain gabiltza prestatzen jira moduko bat herri juteko emanaldi horrekin. Bai. Eta zer aurki dezake jendeak emanaldi horretan? Nik uste denetarik aurkitu dezakela justu emanaldi honetan, ze saiatu gara 3 antzerki sartzaitu dugu, 4 kasu honetan, eta saiatu gara antzerki bakoitza ezberdina izaten. Estiloan batez ere, bat igual mutua da, bestean ez dakitze estilo dago, eta 3. ezberdina. Bai. Orduan, nik uste edo zer aurkitu dezaketela, orduan, beren du guztuak nondik handi joa zen, zeo ze gustatuko zaiela. Eta gero sketchak ere, esan behar da, bira honetarako gordetzen ditugula azken 4 urtetan egindako emanaldietan arrakasta gehien eduki dituzten sketchak. Harrera hoberen eduki dutenak, edo, gero publikoak ere askotan esan izan dugu hau berri ikusi nahi ez dakitzer. Orduan, egia da, bira honetako emanaldian, bai eskaintzen degula sortu degun edukialdetik hoberena. Ez? Bai. Orduan, zer esango zeniokete jendeari nolabait animatzeko zuen ikuskizun batera hurbiltzera? Ez dakit ondo dagoen esatea, baina oso ondo pasako dutela. Ordutxo bada, gaina azkar pasako zaie. Bai. Eta... jendeak espero baino parre gehiago egiten dula esan digu. Bai. Osea, hasieran daukaten espektatiba, gero pixkat gainditzen dela, ez? Orduan hori. Bai. Eta zuek, ja urte batzuk daramatzazuet ez, nola baloratuko zenukete nolabait azken urte horietan izan duzuen nolabaiteko garapena? Oso, nik uste dukai asko ikasi degula, laurtetan zehar, orain atzea biratzen degunen, ez degunen, lehenengo emanaldia nolakoak ziren, ostras, asko maite gintuzten, gure familia eta lagunen. Eta, baina nik uste, pixkanaka ikasten joan gala, eta batez ere, fijatu dela urte hauetan zehar humoreak zerk eragiten zuen gehiena, eta horietan azpimarratu degula, horietan jarri degula atentzio gehiena, eta horiek esplotatu ditugula azken ontarako. Bai.
Eta ez da gauza errez ez da, gaur egun horrelako gauza bat egitea eta horrelako gauza batek dirua ematea azken finean. Uste duzue nolabait hori gaur egun bideragarria dela horrelako proiektuak sortzea? Guk esan behar dugu, dena egiten dugula mutxutruk, gustatzen zaigulako, baina egia da zail ikusten dugula, eske guere 11 geha. Orduan, irabazten dugun hori guztia, gordetzen dugu, barrexerka talderako, behar diren etorkizuneko gastuetarako, eta bar. Ontatik bizitzea, Ontatik bizi daiteke. Bizi daiteke, baina... Orduak sartzen, astebururo 2 emaldi gutxienez, eta bai. Bai. Gogo asko behar dira. Sortza goiago, eta kriston abentura da. Eta oso polita, eta oso aberasgarria. Baina ez dakitu bizitzeko, gogorra. Bai. Eta lehen aipatu dugun nolabait eskaintza falta hori, zer dela eta esango zenukete ematen dela, zergatik eskaintza falta hori? Bazkenean, ez dakit, arrazoia men bueltak abeltzen arrazoietan, azkenean aktorek bai dirua behar dute, eta orduan igual bai bideratzen dute ikuskizuna, publiko dirudunago baten gana, azkenean horiek direla helduagoak. Orduan, horrek eragingo du gaztentzako gutxiago egotea, eta mesartzen bukle batean azkenean, Adibidez, gertatu zaigu, jira prestatzen ari einela, deitu dugu herri desberdinetara, antzoki desberdinetara, eta aurrekoan antzoki batean esan ziguten. Eskaintzen dezuena gaztentzako da, eta guia gaztentzako emanaldi bat lotu dugu apirilean. Orduan jazta. Eta hor gelitu ginen pixkat, egon daitezke emanaldi bat baina gehiago gaztentzat. Ikusten da hor, gehiago interesatzen dela eskaintzea adin altuago bat, zarra baden jendeari, hori beste zerbait. Bai. Eta orain pixka bat etorkizunari begira, zein da zuen asmoa? Guk honetan jarraitzea pentsatzen dugu, baina hurrengo urtean 5 urte beteko ditugu, eta orduan, igual emanaldi bereziago bat prestatu nahi dugu 5. urte horrentzat, eta bestela bitartan barreturra deitzen diogun jira horri kaina ematen. Bai. Bale, ez dakiz ebe gehiago kontatzea edo gehitzea gustatuko litzaizueken? Nik eta patez, ez. Animatu, bai, entortzea ikustera. Eta programatzaileren batek ere antolatu nahi badu barrexerkaren emanaldi bat, barrexerka@gmail.comen, aldu idatzi horrea, lasai asko. Hori aprobetxatu promozionatzeko, baita jendeak Instagram kontua daukazu ez da, bertan jendeak ikusi dezake zertan ari zareten. Bai. Bueno, mi esker gurekin hitz egiteagatik. Zuei. Agur. Agur, eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.